Kaixo denoi. Gu, nagore? Jare? Tamaiz. Irurok gea, gaurko ariketak egiteko. Orduan, karri ditugu prestatuta, ba, familian egiteko ariketa batzuk. Orduan, zer beharko degun gaurkoan? Alde batetik, beharko dugu baloi bat, ezta, Jare? Bueno, baloi bat. A ber, suabe-suabe egiteko ariketa batzuk, eta pixka bat, ba, pase batzuk eta baloiarekin egiteko. Beste alde batetik, behar dugu lurrean jartzeko zehose. Izan daiteke edo ustai bat, guketxean ustaia badaukagu, orduan izan daiteke ustai bat, eta askok igual ez daukazute ustairik, baina igual badakazute, hau, zerbait borobila. Hau da, piztinan, bueno, ba, oinak eta gainean jartzeko erabiltzen dugu toalla moduko zerbait. Orduan, igual hau askok ere etxean badaukazute, orduan honek ere balio du. Orduan, jarriko ezute horrerdian, mesedez, ikusteko dena nola jarri behar den? Nik bazpare ere, alfombra bandeukan, beste gela batean, eta alfombra jarri dut, ba, baloiarekin alik eta soinu gutxien egiteko asmoarekin. Eta ikusi ez dute, jarri dute hor ustaia, barruan jarri dute guk daukagun oinak lehortzeko gauza hori. Bata edo bestea, Zerbait azkenean borobila lurrean espazio bat markatzeko helburuarekin. Izan daitezke ere bitoaia enroskatu inguruan, okurritzen zaizuena. Bueno, ba, hemen dira, musika jarriko dugu, musika pixka bat, ba, animatzeko eta fondo den egoteko, alba dugu musika jarraitu, erritmoa jarraitu, jarraituko dugu. Baina, bueno, batez ere izango da, ba, ambientea jartzeko eta musika horrere gurekin batera egoteko. Bale? Bueno, ba, animo eta... Mugitu etxean! Bale, ba, guia hemen prest gaude. Jarri dugu ustaia erdian, eta ni jarri nahi zemen alde batean, maili beste aldean, eta Jare hemen erdian. Hau egin daiteke binaka, irunaka, edo launaka. Lau bat zaudete ere, ba, egin dezakete lauek ustai berdinarekin, edo binaka ere egin daiteke. Hemen pixka bat moldatzen zeaten modura. Orduan, baloia ez dugu denbora guztian behar. Beti egingo dugu ariketa bat, lehenengo ustaiarekin, eta urrengoa baloiarekin. Eta horrela denbora guztia aldatzen joango gera. Minutu bat inguru egongo gera ariketa bakoitza egiten, eta txandaka joango gera. Bale? Bueno, baben ja, musika jarriko dut, eta hasiko gera. Piskatoinak mugitzen. Hasiko gera hirurok batera, eta sartu behar ditugu begira. Eta alba dugu erritmoarekin gu, bakut ere erritmoarekin, ez da? Ba, ondaria. Oso ondo, puntarekin. Ba, probatuko dugu horrein badatu zuten nola? Taloiarekin. Oso ondo. Taloiarekin. Ba, eta bestea. Ba? Eta beste. Eta horrela ustaiak markatzen digu nun zapaldu behar dugu. Oso ondo. Venga, pixka gehiago minutu bat egin arte. Venga, azkenekoak, Bale, ba oso ondo. Bagain tokatzen zaigu baloi hartzea. Bale, baloia. Nik, lehenengo, egingo dut bote bat, nik hartuko dut baloia eta hurrengoari pasako diot. Beitu, Bote, hartu eta pasa. Oso ondo. Primera. Kontrolatuta pasea, Oso ondo. Venga, eta horrela minututxo bat, egongo bera. Adi, egon bar da. Adi, egon bar da. Erreixo da?
Bai. Bai, ez da? Tokio ez dut. Bale, untziko dugu baloia. Eta aurreko ariketarekin goaz. Beitu, eh? Orain. Adi. Lehenengo nik. Gero zuk. Eta gero jarri. Begira, eh? Geldi, eh? Sartu, atera, bi aldiz. Sartu, atera, orestu. Baina, sartu, atera, sartu, osondo, jare. Bat, bi, bat, bi. Bakoitza bere ritmoan. Osondo. Sartu, atera. Sartu, sartu. Hori da, txanda itxoiten. Osondo. Segi. Osondo. Hori da.
hemen bukatu dugu aurreko ariketa, ordu ni hemen diko nahi, aurreak abeira, jungo naiz areak, utzi behar diazute pixka lekua. Beitu, jungo naiz, barrura, kanpora, eta berriro ere bueltatu nire lekura. Gero beste bat, eta gero bestea. Hori da. Eta berriz, alde batera, bestera. Biankak sartu behar dira erdian, eta biankak atera. Biak, eta biak. Hori da. Ez, biak sartu behar dira. Bi oinek ikutu behar dut erdia eta kanpoa. Erdia eta kanpoa. Erdia eta kanpoa. Hori da, erdia eta kanpoa. Ben. Venga, mai, azkena. Bale, oso ondo, barain tokatzen zaigu nik hartuko dut baloia. Baloiarekin orain, saiatuko gara egiten. Botea, uztailaren kanpo aldean. Kasu honetan, urruti daukagun aldean. Manik beraien aldean. A ber, uztaila da, Suabe bota behar dut baloi eta botea alde hortan. Oli, oso ondo. Oso ondo. Ui, hori zanda barruan. Oso ondo. Oso ondo, abibotekin ere, bai?
eta jare. Orain, begira, eh? Sartu bat gira erdira, eta egin bat dugu. Belauna, belauna, eta atera. Maini. Belauna, belauna, atera. Besoan gora altxatzen. Belauna, belauna, eta atera. Belauna. Hau zondo. Belauna, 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 belauna. Oso no. Belauna, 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 belauna. Sondo. Eta beste.
Haos ondo, bautziko ditugu hemen gauzak, gertuko gera, gerturatuko gera honea. Ta, bueno, ba, hori izan da guk egin ditugun ariketetako proposamen bat. Ikusten dezute, aldiala gauza desberdina asko egin. Orduan, ziur gaude ere, zuei ere gauza desberdinak okurrituko zaizkizuela. Ba, espero dugu gustatu izana, ez da? Ondo pasa dezute? Bai. Bueno, ba, beste bat arte. Agur.